Andoaingo ludoteka karrika osoan kokatuta dago. Bertan, 4-11 urte bitarteko aurrek jolasteko, gozatzeko aukera dute. Ludotekan kokoa heziketa tresna gisa erabiltzen dugu. Jolasterakoan aurrek beraien trebetasunak lantzen dituzte eta beraien arteko harremanak sortzen ikasten dute. Haur bat ludoteka datorrenean, aukera daka bertako dinamikan parte hartzeko. Adin aldetikan prozesuak bukatzen duenean, aukera eskaintzen zaie gazte lokaleko dinamikan parte hartzeko. Horretarako, ludotekako hezitzailek gazte lokalekoekin batera zubilanak egiten ditugu. Ludotekan, kutsatxoa daukagu. Haur bakoitza edo familia bakoitza aukera daka beraien nahiak, beharrak, interesak sartzeko paper baten. Horretaz aparte, ikasturtean zehar dinamika poli bat martxan jartzen da. Horien artean txapelketan, eskulanak, ikin kontaketak, txapa tailerrak eta motor horietako ekintzak antolatzen dira. Uda begira, udaberri begira, guraldi onarekin, kalean ere irteerak antolatzen dira.